Gaur erakutsi digute nola, iaz 1.200 lagin aztertu zituen ailaketek 44 festa, makrokontzertu eta gazte lokaletan. 12 sustantzia berri topatu dituzte. Droga mundua oso aldakorra dela antzematen dute horrelako furgonetan, eta gero eta aitzundutagoa dagoela. Nahastutako drogen kopurua asko igo da, kasu batzuetan 18%koa da soilik, berezkoa eta osagarrien arriskuak kezka piztu dute. Anfetamina lagin ezberdinetan PMaren agerpena esaterako. Molekula anfetaminiko badala. Agertzen ari dala pitxu ero espeiz laginetan. Lehenengo eta behin ez dakigula ziur zeintzuk izango diren bere efektuak epe luzean. Ketamina laginen kopurua bikoiztu da urte bakar batean. Lehendabiziko aldiz droga hau beste sustantziekin nahasturik agertzen da Euskal Herrian. Eta kokainan lebamisola 4 laginetik 3 topatu dute. Lebamisola albaitaritzan erabiltzen den beste botika bada, antiparasitario bada. Egin dezakena dana da zure defentsa jaitsi. Krisia, droga merke eta merkatu beltza atzetik. Kimikaren aurrerapena eta internet gehitu behar zaizkio. Hatxis eta marihuanak ere gora gazteen artean. Viene más gente con marihuana que hace 3 años. Kaleko kontsumoaren argazkia erakusten du 10 urteotan martxan jarri zenetik 122 sustantzia berri topatu dira.